Bueno, a ver. Jungara irakurtzen pizkana jartzen da nau. Orain dela 3 urte, gaur adibidez, Nereak X urte ditu eta Martaki. Orain dela 3 urte, X kenidu eta Y kenidu. Hemen egon da, Nereak dauko Martaren bikoitza. Bi aldiz Martarena. Eta 7 urte barru, kiko dabe, X gehi 7 eta Y gehi 7. Eta 7 urte barru, Nereak eukiko dau bestearen 4enak. Bai? Bai? Bai. Ez dago arrazoik. Orduan, hemen 4 agertzen direnez, engu dana bideriru jaulan ja erenak desagertzen dira. Zer? Bai. Bikoitza da. Bai? Bueno. Bai. X keniru berdin bi kensei. Eta 3 hauze 3 bidertzen bidaliko gora, daukagu. 3x gehi 21 berdin bidetuko du 4 bider 4i gehi 28. Bale? Nik hemen egingo nebana. Lehenengo ekuazioan, askatu x. X berdin bi keniru gehiru, bi kensei gehiru, bi keniru, eta orain hauze hor ordeztu. Eta geratzen da, 3 bider bi keniru gehi 21 berdin 4i gehi 28. Bale? 28 da, Orain daukagu 6i ken bederatzi gehi 21 berdin 4i gehi 28. Iakona, beraz, 2i berdin 28 ken 21 gehi bederatzi. Orduan, 2i berdin 7 gehi bederatzi 16. I berdin 8. I 8 bada, ekartzen dugu ona, tratatzen da, X berdin 2 bider 8 16 keniru, X berdin 13.